Ekialde hurbileko herrialde batean gerran daude. Hamala urteko biserretan musi egun sentian altxatzen dira. Beste egun bat bizirauteko asmoz. Biak jauarren gana doaz, mugimendu armatuaren burua da, eta haien egin beharra gogorarazten die. Herrian dagoen frankotiratzelea hiltzea, horretarako abasen laguntza eskaintzen die. Asieran ez daude ados, baina azkar konbintzitzen dira. Irulagunek bideari ekin diote, bidean zehar biagure eta neska gazte bat aurkitzen dituzte, idaikin puzkatuen artean zeuden. Neskak izena zuen, mutien beldur zen bortxatuko zuetela uste zuelako, baina hori egin beharrean janari pixka bat eman zioten. Birts aifarekin izketan egon zen eta haien misioa mugatzarakoan bere bila boltatuko zela zin egin zion hiru lagunak eraikin altu batzuk zeuden tokira iritsi ziren. Bi eraikin nagusi zeuden, bat hiru solairukoa eta bestea lau solairukoa. Txikien era sartzea erabaki zuten, franko arrastoa bilatzeko. Bat batean, bixerrek, arma baten kainoia ikusi zuen beste eraikineko leiho batetik ateratzen, eta gainera aiei begira. Frankotiratzaileak tiro egin zuen, baina ez zion inorri eman, hiru lagunek haien armak hartu eta tiro egiten hasi ziren. Tiroketa maiktu zenean, zegoen etxera joatea eragaki zuten. Baina ara ez zegoen inor, ez da atlastorik ere. Frankotiratzailea bilatzera joan behar ziren, baina non zegoen, agian egiz egin zuen. Ala guztiz ere, bizzer, jaifari egin zion promesa bete zuen.